eguna da gaurkoa, eta bueno, egun oso intentsoak izan dira podcastaren da audioaren inguruan. Gaur, nik uste mahai inguru oso interesgarri bat bizitzeko aukera dugula, gai oso interesgarri baten inguruan, zeren esan beharra dago audioaren esparruan, oso bogan dagoen esparru honetan, azken boladan gehien hitz egin den gaietako badela aurrentzako audioaren gaia. Arrazoi ezberdinengatik, gaur zenbait lerroren inguruan hitz egingo dugu, eta horretarako euskal esparruan erreferente diren hainbat aktore, hainbat persona ekarri ditugu mahai inguru honetara. Jose Felipe Ausmendi, bera da On Time ekoiztetxeko zuzendaria, eta EITB-en Guau plataforman entzun gai daude 11 lan On Time-en ekoitziak, eta oso ondo ezagutzen ditu, zen nire alabak guztiak entzun ditu, eta behin baino gehiagotan. Nerea Sendoia, Makusi plataformako arduraduna, zuzendaria. Egunon. Makusi plataforma da, ondo dakizuenez, haurren eta gaztetxoen edukiak barne biltzen dituen plataforma, erreferente bat bihurtu dena baita ere, bere aplikazioaren bitartez, Smart TV-etan ere aurren edukia on demand nahieran ikusteko, ez? Eta entzuteko. Beste aldean, Martin Etxeberria, Ulu Mediako kidea, eta Martin Uluk ere hartu du aurren audioa gauza seriotzat, ezta? Horren inguruan hitz egingo dugu. Eta Miriam Luki, Konagorri podcastaren gidaria, eta Galtzagorri elkarteko langilea, ezta? Tira, hasi nahiko nuke galdera bat botatzen guztiontzat, eta nahiko nuke modu naturalean lortzen badugu pixka bat, ez, horrelako maietan egoten den korse hori apurtzea eta solasaldi bat bihurtzea, nahiago nuke. Galdetu nahi nizueke, zer indargune dituen audioak haur eta gaztetxoentzako proiektuak edo istorioak planteatzeko momentuan? Nik uste ez degula ezer asmatzen, ez dakit. Gu audioan gabiltzanok, eta badakigu orain audioak bun bat eukidula, baina audioa ez da berria. Ipuia kontatzearena, kontakizuna kontatzearena, semalabak ditugunak edo ez ditugunak, edo aurri izan gana badakigu, betidaniko ohitura bat eta betidaniko oinarri bat izatala, ipuinak gauzak kontatzea aurrek nola bizi duten hori, zenbat gozatzen duten, helduok ere bai. Eta nik uste garrantzi hori, beste molde batzutan, beste teknologia batzukin, baina historiak berpentsatuz eta egokituz, hori da datorrena, baina egia esan asmatu, nik uste hau datorrela gizakidan unetik eta zorionez, ez? Ez dakit, nik uste garrantzi hori, oinarri hori, lehendikan datorrela frogatua, ez? Eta nik uste hortaz danak gara kontziente behar bada, orain, ez dakit, ezberdintasun bat markatzeagatik da, behar bada batzuk, batez ere adin bat degunok, hori pixka bat arriskuan ikusten dugula, ez? Eta hori bermatzearen edo berriz indartzearen behar bat ikusten dugula, ez? Baina, bestela, esan bezala, ustez ez da gauza berri bat, ez? Nik, indargune moduan aipatuko nuke edo pixkat pantailek edo ikusentzunezkoek eskaintzen dabenetik alderatuta apur bat audioak daukola edo audio entzuteko jarrera igual beste bat bai izan aldala, ez? Azkenean eskatzen da dela, umeen aldetik kasu honetan, entzuteko modua beste bat izatea, eta zehozelan atentzio gehiago jartzia, edo egotea
irudia ez daukon aldetik, audio bakarrik entzuten dozun hortan, irudikatu behar dozuz, entzuten dozun hori. Eta orduan horrek eskatze dutzu, norberak, azkenin irudikatzea bai pertsonaiak, bai gertatzen dan hori, bai objektuak, bai entzuten zagozen hori dana, norberak irudikatu behar. Orduan, eskatzen dutzunan ikustu dela beste jarrera bat, o beste entzute aktibo bat, igual ikus-entzunezkoa daukasunen aurrean eskatzen ez dutzuna, ez? Eta nik uste hori badala indargune bat audioak daukana, kasu honetan. Irudimenaren sustatze bat, ez? Nik zuk esan dezunaren aritik iruditzen zait etorkizunera begira etorkizunez betetako erramienta bat dala, baina etorkizuna badu da tradizioa barne hartzen duelako, ahozko tradizioa nolabait ere berriro tokia egiteko aukera ematen duen tresna bat da. Gizakeak, zuk esan dezun bezala, beti entzun ditugu istorioak, berdin, eta ez bakarrik fikzioa. Transmisioa horrela eginda. Eta aurrak eta gazteak ekuazioan sartuz gero, iruditzen zait, aur txikiei kontatzen diegula, kantatzen diegula, baina beren kabuz irakurtzeko gai direnean, nonbait abandonatu egiten ditugu eta uzten diegu. Orduan, kontatzea eta entzutea eta ahots goraz, boz goraz hitz egiteak eta uste dut aurrei, gaztei, pertsonei gustatzen zaigula. Beraz, hori gaur egungo berrio boladan, ez dakit beti egonda, Ze gu gatoz irudiaren mundutik, baina oso denbora gutxi da irrati nobelak entzuten zirela, eta iruditzen zait berriro zorroztu behar degula erramienta hori, bai eskoletan gaztei irakurtzeko, ez bakarrik beren kabuz eskatu irakur dezaten, eta isiltasuna eta horrek ekartzen duen guztia, baita boz goraz irakasle bat, imaginatzen baldin baduzu, boz goraz irakurtzen eta atal bat, eta pentsatzen dut 3 atalen ostean agian, naiz eta pixkat insolito da, dirudien gaur batez ere haietaz hitz egiten degunean helduok nola hitz egiten degun ikusita, seguruenik 15 urteko gazte talde batek ikasgelan esango luke jarraitu irakurtzen mesedez. Nola jarraitzen du? Nik opasak ikusten dut talka txiki bat hemen, ez? Zetik aia, irakurri, entzun bakarrik, baina gero iristen geha a la madre del cordero, ezta? Eta bestalde batetik nahi deu, batez aurrek eta alik eta gutxien erabildezaten, edo neurtuago, edo dena delakoa. Eta produktu nahi iruditzen zait, bai ipuinak, bai irudi daukatenak, bai podcastak, bai, eta hontaz egia, ezta, danak hemendik jasotzen ditugu. Orduan hori nola neurtu, ezta? Batetik nahi dugu ipuinak eta entzutea, ipuinak entzun da ikusi ere bai behar bada, baina bestalde batetik hau ere mugatu nahi dugu. Orduan, eta gero, nik ezin dut ez da ere baztertu gure hizkuntzaren egoera, euskararen egoera. Euskara, oin 40 urte baino, asko hobeto dago, orokorrean, baina gero hor, zarta puntu ere asko daude. Eta horregatik nahi bai iruditzen zait, bai makusik, bai podcast, bai bate, bai guauk eta egiten duten lana ezinbestekoa da. Hemen edukia behar ditugu. Eta gure hizkuntzak behar du jaten ematea ikaragarri. Eta euskerak bihurtu behar du umentzako erakargarri. Eta erakargarri da neurrein, konsumitu ingo du. Eta hor, hori dana elikatu behar dugu. Eta iruditzen zait ezinbestekoa dela. Eta gero gainea, zuera ipatu duzu, hor dago prosodia bat, ahozkotasun bat, eta gauza bat. Zuzte, irakaslek egon asko milaka dauzkagu Euskadin, baina horret denetariko dauzkagu. Eta horiek dira erreferenteak. Eta erreferente horiek pixkat zainduen behar ditugu. Guk esate bateago, eta horrein bukatuet, zeharako, hain makusin dagoena, eta guan dagoena kukusaila egindako ipuina animatu txiki batzuk, ematen ditugu bai ipuina soilik, eta baita pikin bat animazioarekin. Zergatik, ze umeak, gaur egungo gizarte honetan, askotan entzutea bakarrik ez daude ohituta. Eta ohitu behar ditugu. Eta
bi aukerak izaten dira. Baina esate bateako, Santo Tomas Lizeoan, irakasle batzuk egin izan duten ejerzizioa, gukola proposatuta da, aurrena jarri izan diete ipuina entzuteko, eta horrekin ejerzizio bat eskatu, umek marrazkiak egin ditzaten, zeaten, nola irudikatzen duten, eta handik eta aste betera bira jartzen diete ja berezko ilustrazioarekin. Eta horrek sortzen du, ne ustez, erakargarritasun hori. Euskarak ere aurre egingo du, eta gure audioak, Euskara erakargarri da neurrian. Eta hortako, danok, saiatzen gen bezala, inberduna da, alik eta produktu itxugunena, aldik eta ondoen egin, bakite, saiatzen gehala, baina hortik etorri behar dula iruditzen zait. Ni ados natxoak irekin, euskeraz gabiltzanok erronka gehiagarri badaukagula. Hori nik uste euskalgintzak, orain hainbat ekimen horrekin lotuta daude, ezagutza bai, baina erabileraren inguruko kezka hori, ez nabarmena dana, egia da, esan daikena, nik hemen daukat, mobila dana daukagu, eta nik konturatzen ez nire seme-alabekin, momentu enten elkarren hartan hitz egin behar dutenean, baina telefono ez daukate hitz egiteko, daukate idazteko, orduan hitz egin ere ez dute egiten horrekin, orduan nik uste badala mundu mailako kezkatxo bat, ez, oskotasunarena, Mirenek aipatu duna, ez, betikoa, baina, zenbat gozatzen duten, baina gaina euskeraz jarruten dugunon artean, oraindik ere, pixka bat, ardura pixka bat gehiago badaukagu galde hortatik, zea oskotasun hori, erabilera hori sustatu egin behar dugu, hori horrela da. Josepe, zuretzako galdera, esan dugu, on time referente bihurtu da aurrentzako edukietan, gozagarri direna bide batez, eta oso ongi etorriak ni bezalako guraso batentzat, ezta? Zertan bereizten da aurrentzako fikzio bat, audioliburu bat, eta helduentzako audioliburu bat egitea? Bueno, audioliburu eta audioliburu ere batzuk badaude, efektokin daiten dienak, hainbat ahotsekin, efektu gehiago gutxiago, baina normalen mundu mailan egiten dien liburu 189, egiten dira ahots solte batekin, blon, neutro antxen, eta bota, ez da. Umentzako inditugunak, eta gutxi dira, baina direnak, saiatzen zera pikin bat gehiago mimatzen, alegie. Nik beti Lopoltolo jartzen dut referente, idazle bakoitzak altzuen neurrian berea egin du bat, bertsolari dalako, Uxu Alberdi bat, Arkaitzkano bat, gero saiatzen gea musikatxo batekin jazten, efektuak sartzen, erakargarriago eta deigarriago egiteko. Zer horrek guztiak laundu egiten du, mundu hori sortzen audioarekin, ez, eta irudiarekin. Baina bestela, beti izan du, umorea oso goza serioa dela, eta esan dek, aurren lanak ere serie dela izango ez die, aurroiek izango dira etorkizunego euskaldunak, eta hori inbardalana puntuan da, unean da, eta berri diot, nik uste inbardala erakargarri izan dadin, euskera zindak hori erakargarri baldin bazaie, horretara ohituko direlako. Orduan, gure egitekoa dana da, hori erakargarri bihurtzea eta natural euskerazko eduki horietara jotzea. Eta apunte txiki bat nahi non, zuek biok esan dezuena, netzako ezinbestekoa dana, horregatik esan dut telefonoarena, eta aurreta zaigea. Orduan, hemendik ebitatu nahi badegu, netzako ikaragarri importante izango litzeke bai EITB taldeak eta beste komunikazio talde batzuk eta egin dituzten edukiak hezkuntzarekin nola baitu uztartzea. Ikastolekin, eskola publikoarekin, eta hoiek erabilditzatela. Ze, karo, ordozkon beste referente potoloak egunero bombardeatzen gaituzte, eta ni badakit daudela guraso asko, bai, baina ez dakitenak nun topatu hauek. Eta bakite, kriston alegin egiten dela, bai guaon, bai makusin, publizia aldetik, baina jende asko, tanun daude horiek, Erronka bat da hori. Ze egia da, aurrentzako edukiak, berez, target oso garbia daukala, oso gat erresa, berez. Ez, guraso batek horrelako erramenta bat eukitzea, dela aur bat lokartzeko zaiatzeko, dela ipuinak kontatzeko, edo lo arrez dezan leoka diren ipuinarekin, batzuk ezagutzen ditut. Baina, bai, erronketako bat, eta hau ere denontzat galdera, erronketakoa da, oroar euskalgintzak daukan arazoetakoa da, baina nabarmenago geratzen da hemen, ze berez, ustez, lan erresa behar luke guraso batzuri eduki hau ematea. Zergatik ez gara iristen guraso horien gana? Zer erramenta bilatu genitzake iristeko publiko horren gana?
Norbaitek erantzuna baldin badauka, bota ezala, baina ni diagnostikoarekin, erantzuna ez daukat, diagnostikoarekin bat egiten dut, ez. Ni gainera, audioa baino lehen hezkuntzatik nator 25 urte eman ditut, ikastolen elkartean konkretuki, eta nik uste euskalgintzari orokorrean falta zaiguna hori dela, ez, daukagu oso euskalitzararen ezaugarri bada, atomizatzearena, ez, eta saretzea falta zaigu. Lehendikan, hemen bai audioan gabiltzanok, bai, ez dakit, Galtzagorri elkartekoak bezala, baitere lan egiten dutela asko hezkuntza sistemarekin, ditugun edukiak, eta ados, irekin eduki gehiago ere behar direla, baina ditugunak saretzeko eta zabaltzeko horri lehentasuna eman behar dugu, izan behar du, ze bezala egiten ditugu bakoitzak bere aldetik gauzak, eta gero hor geratzen dira, eta ez dira iristen, Oierrak esan duen bezala, iritsi behar duen lekura. Ordan, danon artean hau nerea da, beste hori iria da, eta Makusik eta Galtzagorrek egiten dute bestea, baina nolabait lortu behar dugu hor, sinergia batzuk sortzea, saretze bat egotea, nun danontzako izango dan hori onuragarri, eta batez ere, guraso eta aurre eta gaztetxoentzat bestela, ez dakit nola egiten da, baina... Gure kasuan, nik uste egunero gabiltzala promozio horretan, ez? Egiten dugun edukia azken publikoa umea da, baina argi dago, heldu behar garen publikoa gurasoak dizela, eta baita irakasliak edo hezkuntza sisteman dabiltzanak, ez? Baina gu egunero gu horretan gabiz, hau da, edukia ein eta eduki hori promozionatu. Daukaguzan bideetatik bentzat, gure emakusteko kanaletatik, EITB-ko kanal orokorretatik ere bai, eta gero gureak ez diren, beste promozio bideetatik. Hala eta guztez ere heltzen garen, edo modu egokian heltzen garen, edo, ez da erraza, baina Josepek lehen bota dau entretenigarri izatea edukia, ez da nik horrek gehituko nioke, eta zuk esan duzunakin batera, entretenigarri izateaz gain, hezkuntza sistema hortara heltzeko eziketan ere, hau da, ezitzaile izatea ere, nik uste garantzitsua dela, eta ganera, audioak emoten dabela horretarako bide errez bat, ze azkenin ez duzu, aparteko teknologia bat behar, halako edukiak sortzeko, baina hezkuntza sistema hortara heltzeko, Adiz, katalanek, supertresek eta honek eduki pila bat daukez, zentzu horretan, matematikakin lotuta. Eduki oso laburrak dira, historiakin lotuta pila bat, baina hezkuntza maila hortatik oso interesgarria dizenak eta gu zentzu horretan, oin bagabiz, zientzia divulgatzeko programa berri bat sortu dugu, zientzia piztia izenekoa, eta hori EHUko zientzia katedраkin batera indogun proiektu bada, orduan, lanketa horretan, bagabiz eta bide horretatik, ez? Baina... Barkatuko jazue, hemen maio honetan ume izatetik gertuen ninago. Interesgarri horitu zait hezkuntzarena, dudari gabe, ez da, Lularekin ere saiakera tein da zentzu hortan, ez? Baina egia da, adibidez, nire haurtzarora joan da, guretzako guaiena zen Dragoibola ikustea, ez? Gugara Dragoilaren belaunaldikoak. Edo zenbait marrazki bizidun, agian hezkuntzaldetik eredugarrienak etzianak, baina bazianak guaiak, ez? Guaiak, oain beste mugatea zangoa, segurazki nizar naizelako ja, baina bai referentzialtasun hori eta horregatik, nik aipatzen joan Makusik hor baduela, ez? Zer esana, egia da, belaunaldi batentzako badela berriz ere referentziala, super bat izan zan bezala, betizu izan zan bezala, eta orain Makusik badauka referentzialtasun hori, ez? Zenbait adinen artean, ez? Nola artikulatu genezaken lortutako referentzialtasun hori beste eduki horiek ere bertan ondo ikusi daitezen, ondo plazaratu daitezen, ez? Naiz asko luzatuko, baina ja ez gaude Dragoibolaren garaian. Orain garaia beste bada, ez? Bai, baina Dragoibola ere asko ikusten da, Bai. Baina, egia da, oin beste ikuspuntu batetik ikusten dela, ez kontsumitzen da benak igual, baina gaur egun beste mota bateko edukiak lantzen dizela, edo beste mota batean, ez? Baina animea, bereziki, eta Dragoibola asko kontsumitzen den eduki bat. Da, bai Makusin eta
orokorrean esango nukenik. Nire etxean bai behintzat, nire ikusten da semalabekin eta bai, oraindik ere. Bai. Nerea, zurekin jarraituko dut, Makusiren inguruan eta galdetu nahiko nizuke ze estrategia, ez dakit hor goikoek jarri dezaketen aurkezpena. Ez dakit ze estrategia daukan Makusik audioari begira, konkretuki badaukazuen nola integratu pentsate nahi zareten edo... Makusi ontxe 2 urte sortu zen, handala gutxi egin ditu 2 urte, eta egia da, Makusi ez dala plataforma digital bat bakarrik, hori baino gehiago da, kaleko ekitaldiak beba daukaguz, Makusi kluba ere bai, eta klubeko kideek abantaila ezberdinak daukez, baina Makusiren zutabe nagusienetako bat, Makusi plataforma da, plataforma digitala, eta hor daukaguzen edukin gehienak, telesailak eta animaziozko edukiak dira, baina audiogintzan ere badaukaguz, audio bilduma bat, badaukagu podcast eta bideo podcastena, eta gaur egun oin daukagun eduki eskaintzan, batez be, Makusitan dugu 0-tik 14 bitarte hartako umentza dela, eta hor, zeikuserik ez dago 2 urtetik 12 urte edo 2 urte dauko zenetik 12 urte dauko zen baten artean, ez? Baina orduan batetik daukaguz ipuin bildumak edo ipuinetan oinarritutako bildumak, Josepek aipatu daben Kuku bera adibidez, Lopotolo, Dodo aur ikusten dozu esenak, modu ezberdinetan egin dizenak, eta batzuk gehienak EITB podcast atarian ja ikusgaiago zirenak bere garaian, da gero Makusi sortu zanean aurrentzako zirenez Makusin eskaintzen dugu zenak, eta beste batzuk propio Makusirako ekoiztu dizenak. Aurten adibidez Erreinauteriak izeneko seria estrenatu dugu, otsailean estrenatu zen, 8 atal dira, mitologian eta pertsonaia batekin dago lotuta atal bakoitza, eta egia esan audioak berak gure plataforma, Makusi plataforma mentzat, audientzia aldetik egia da ez dela top 10ean sartzen ikusienen artean, ez? Hori hola da, baina aurretik daukaguz, irabazi arte bera, Goazen, Txakur Patrulla, orduan, horrekin audioko eduki bat egia esan, ez dira sartzen, baina Erreinauteriak bera otsailean estrenatu genduan, 1000 erabiltzailetik gora eduki genduzan otsailean bertan, eta hori bada zerbait. Hori aurren gero munduenea proiektua behor daukagu, hau Labairu Fundazioak egindako proiektua da, edo eurek egindakoa, da gero guk erakutsi duguna Makusi plataforman, eta honedanak gau plataforman ere egon badagoz, gainotzeko podcastekin batera, baina gu daukaguna da aurre zuzendutakoa dizenez, gure plataforma digital berezi honetan ere sartuta eskaintzan, ez? Eta gero, pizkatu da, adentartian apurtxoa gorantza enda, gaztetan erabe zuzendutakoak hauek jaztira ipuin bilduma hautsak edo guazenekoak bai, baina gehiago da soinu fikzioakin lotutako proiektuak, Bazara eta Paul, 3 bilduma daukaguz dagoeneko, Eden bebai, 3. denboraldiakin gabiz, eta gero dagoz markak, hau da berez, audiogintzatik sortuta ez datozen markak, baina azkenean audioko hanka bat ere eduki dutenak. Eta horiek dira, irabazi artea adibidez, edo Goazen, nolabait egin dabenak bide bat proiektu moduan, telesail moduan, eta hortik eratorri da audioko beste proiektu bat. Nik uste dut hau dela garrantzitsua audiogintzako lehen bogan dagoela esan duzuen horretan, ez? Hau da, pentsatzia proiektu bat berez, ez dana, telesail bat berez, ez dana audio moduan sortu, baina eukitzia horrek ibilbide bat, eta hortik ateratzea adibidez, irabazi artek eukidaben bideopodcast moduko hori, ez? 360 graduko planteamendu. Hori da, eta hor sartzia audioko proiektu bat horri lotuta ere bai. Orduan, gaur egun badinotzut aurten estrenatu dugu Erreinauteriak izeneko podcasta, eta asmoa bada aurten bertan beste proiektu bat argitaratzea, iaz podcastak, Makusirako podcastak ekoizteko deialdi bat zabaldu genduan, eta hor 21 proiektu edo jaso genduzan, eta hortik badaukaguz batzuk asmoa aurrera eruteko, eta gure asmoa bada katalogo hau osatzen joatea urtetik urtera,
bai audio ipuinetan eta bai soinu fikzioan alden neurrian bentsat. Baina honi leiho bat ireki nahi dotzago bai. Bueno, salto egingo dugu Gonagorri podcastera, eta bueno, galdetu nahi nizun, Ibi elkarteko kide da Galtzagorri, nola planteatzen duzue zeuen estrategia, literatura eta audioari begira? Esango nizuke ez dakit. Lehenago, inporta ez badizue, eta honekin lotuko dute, Gonagorri ez da fikzioa, ez fikzioa da. Eta badu fikziotik, ze badago ipuin kontalaritza zati bat, kontalari batek kontatu egiten du, baina gure publikoa bitartekariak dira. Eta lehen hitz egin dezuenaren aritik, guk aurreta gazte literatura gure langaia da, eta aurreta batez ere aur literaturaren ezaugarri bat da, berezkoa duena, da bitartekari bat behar duela, alegia aurraren eta obraren artean mediazio bat dagoela. Orduan, zuek hitz egin dezue gurasoak, hezkuntza, bibliotekariak, eta guk Galtzagorrin gaur egun lan asko egiten dugu, gure obsesio esango nuke, dala bitartekariak trebatzea. Gure podcast hau bitartekariei erramientak emateko podcast bat da. Eta bide batez egiten duguna kontalaritza, eta ipuin kontaketa hori aurrek entzun dezakete, baina bitartekariak hartuko ditu dramatizatzeko estrategiak, moduak edo ipuina bera. Gero gazteek egiten dute preskripzioa, gazteek beraiek. Eta hori guretzako ere importantea zan, ze batzutan, eta agian hau unpopular opinion da, baina esango dut, iruditzen zait, helduok aurrei eta gaztei buruz hitz egiten degula entelekia bat izango balira bezala. Eta gutxi hitz egiten degula haiekin. Gutxi entzuten diegula. Orduan, gure asmoaz Gonagorriren atal horretan da preskripzioa egin dezaten, eta beraien lehenengo joera zan helduoi kopiatzea. Pentsatzen zutelako helduok egiten dugun bezala egin behar dutela. Eta orain lortu dugu beste proiektu batzuen bitartez datozelako irabazi dutenak liburuari boom edo beraiek egiten dute, uste gutxi ezagutzen ditugula. Eta memoria asko galdu degula gure haurtzaroaz akordatzeko. Orduan, saiatzen gera sortzen beraientzako gauzak, eta batetik harrapatzeko, ez ditugu umeak horregatik ere bitartekariak ezinbestekoak dira, horiek harrapatu behar dituzue. Album ilustratu hon batek daukana da, ez da bakarrik ona aurra harrapatzen duelako, liburu hori kontatuko diona ere harrapatuko du. Beraz, uste dut hor badaukagula zer pentsatua, eta pantaiek ere, nik ez dakit, baina guk eman dizkiegu. Eta gehienetan esaten diegu ez erabiltzeko, guk eskuetan ditugunean. Orduan ez dakit aurren eta gazteen kontua dan, ala guztion kontua dan. Eta benetako hausnarketa bat behar degun horren gainean, ze ni igual azken aldian pixka bat punkin nabil horrekin, baina asko denbora guztian ari gera beraiei buruz hitz egiten. Eta asko etortzen zait burura filosofo batek, haurtzaroa aztertu zuen filosofo batek, Jorge Larrosak esaten zuen, aurrak direla gure hizkuntza ez duten izaki basati hoiek. Eta helduok basakeria gobernatu baino ez dugula nahi. Eta uste etorti doala, orduan hanka sartzen dugu etengabe. Eta gure misioa pixka bat eta Gonagorrin ere hala da, bitartekariak trebatzea da. Euskerarekin onartuta gure mugak eta horrek daukan iritsiko balitz
euskaradun guztiei edo bitartekaritzan implikazioa duten hoiei guztiei, eta dagoeneko gurea oso artisaua da. Galtzagorrik ez daukan merkatu logikarik, hortik kanpo gaude. Orduan... Hor, egia da, asko aipatzen dela, ez? Mai askotan, gehiegitan agian, eta askotan aipatzen dugu guk ere, nola iritsi gaztengana, nola iritsi askotan, gehienetan gaztengana, aurrengana erresagoa dela esan dezakegu, ez? Baldin eta lortzen baldin badira perspektito horiek engainatzea, ez? Edo limurtzea, ez? Baina atzo entzuten nio Josean Perez Ledori, berak galdera horren aurrean erantzuten zuen, berak ez duela galdera hori planteatzen eta ez duela helburu hori planteatzen. Historio bat ona baldin bada eta ondo planteatuta baldin badago eta berez lortuko duela helburu hori. Literatura ona da. Berdin du aurrentzat bada, gazteentzat da. Ez? Hoi ez da egi... Ez, orduan batzutan ere tematzen geha horrekin, eta gero aurreta gazte literatura ertzekoa da, edo nahiago azken aldian esan retaguardian gaude beti. Orduan hori baita ere da handicap bat, ez? Baina hori guk egiten dugu baita ere. Ze literatura ona bada... Bai, esaten dute, dagoen gauza zailenetakoa, ni ere literaturatik banatorrelako, banagoelako, ez dakit nola esan. Eta hau ze adineko irakurrentza da esaten dutenean, edo askotan ez idatzin, edo komikiarekin. Ze adineko entzako da, eta, ni idea. Egia esan hori ez dakit erantzuten. Nire bikotea irakasle da, eta esango nuke, bueno, bai, Martin, baina esker orain irakurtzen ikasten nahi dira, eta zen diezu olako esan bat, esan badaude nolabait muga tekniko batzuk eta baina ja behin maila 6 urtetatik 7 urtetatik aurrera ipuin bat, album ilustratu bat, edo esar dalako produktu bat, edo podcast bat, audioan, ze adin franjako dan zehaztean, nahi iruditzen zait oso zaila dala. Bueno, analogia bat egiten zuen Lolo Ricok oso ona, ez? Ahoaren tamainakoa tarta badala imaginatu dezagun, ahoa noiz arte iriki dezakezun, hori baina zergatik ukatuko diegu batzuei hau ez da zuretzako zergatik. Hori ez dakit, ez dut ikusten. Martin, zurekin noa orain, Lula Otsoa, izan da Euroeskualdoaren laguntzarekin ekoitzitako soinu fikzio original bat, Uluk ekoitzi duena gure irratiarekin eta Zudurgorri estudioarekin elkarlanean, eta 4 hizkuntzetan kaleratu dena. Nola izan da abentura hori? Luzea. Ikesan deke bezala, ez? Guk garbi genukan aurrentzako, aurre eta gaztetxoentzako zerbait egin nula, balen esan detena, ez, beste hainbat sorkuntza ere mutatekan ere, aurre eta gaztetxoentzako, adibidez asko idatzia gelakoan nahi eta biok, eta bar, eta, bestela ere, ez, audioan ere ikuste gineolako eta euskarazko audioan egiten danaz gain, horre ere, gure aletxoa jarri behar ginula, suerte euki ginun. Euroeskualdeko diru laguntzetara aurkeztu ginean, eta esan ziguten, eta baldintza bat jarri ziguten. Euroeskualdean hitz egiten dian 4 hizkuntzetan ekoitzi behar ginula. Eta, hasera metza jo, gidoia egiten da, itzultzen da, soinu diseinua berdina da, baina, izan da pixka bat abentura, ze, karo, audioan eta zabitzazten badakizu, hizkuntza guztiak ere ez dutela luzera bera, Okzitanierekin adibidez, arazoak izan ditugu jendea topatu ahal izateko, hots guztiak behar bezala egin ahal izateko, baina era berean, abentura bezala, gauza askotan sartzen gehan bezala, ondoren konturatzen geha, igual pixka bat gehiago pentsatu behar ginula sartu horretik.
baina, bueno, bai, abentura polita izan da. Egia esan, lau hizkuntzena, adibidez, Okzitanieran niretzako nik zerbait entzun da neukan zen. Nik, paben egon nintzen Erasmus bezala, eta zerbait ezaguna zitzaidan, baina hola entzutea ja estudioan grabatzen Okzitanierazko intonazio oso berezi horrekin manetza eta aurkikuntza bat izan da. Eta egia esan oso gustu egin dugun ekoizpen bat izan da. Animazioa, Bai. animatika ikusten ari gara, ze Bai. egia da, proiektu hau soinu fikzio bezala sortu dela, baina gero ikastolen elkartearekin liburu albuma areatako Bai. album ilustratu atera da, eta baita animazioa ere. Bai, lehen Josep Elibek komentatzen zuen, eta ni erabat ados nago horrekin. Eta nereak ere komentatu du, ez? Kasu honetan guk kontrako bidea egiten dugu, ez? Goazen eta irabazi artetik audiora, baina, Josep Elibek esan duena, ez? Santo Tomas Dizeoan eta Kukusailarekin, eta egin dituzuten ekimen. Nik uste hori oso garrantzitsua dela. Unibertso bat sortzea, eta saretze hori, agente ezberdinekin egin beharrekoa dana zalantza gabe, formatoetan ere egitea. Eta, guk adibidez, horrela aukera hori sortu zen, eta ikastolan elkartearekin atera ditugu lehendabiziko biatelak moldatuak, album ilustratu bezala, Aristroaren marrazkiak, netzat zoragarria, Aristroaren marrazki zoragarriekin, eta QR bat jarri dugu, nolabait soinu fikziora eramaten duna, ez? Eta, hori, egiteko pixka bat, lanketa bat, baita ere, eta espero dugu ikastolan elkartearen sarean bakarrez geratzea, baizik eta zabaltzea hezkuntza sistema guztira, nun lanketa bat egiten da gelan barruan bertan, eta gero entzuten dan, ez? Zuek egiten dezutan, izan dezutenaren arira. Eta gero, sortu zaigu baita ere beste bigarrengo aukera Euroeskoldearekin, animaziora, teaser modura eramateko. Kontra esankorra dirudi orain arte esaten aritu geranakin eta naizenarekin, nun pantailetatik atera behar ditugun, eta orain pantailarako iten ez ezte. Bai, pantailarako iten aigea, baina nik uste dut osagarria dela, nik uste dut garrantzitsua dela bidai horiek egitea, Lularen kasuan hizkuntzetan, atera degulako gazteraz, frantzesez da okzitanieraz, euskara sortutako gauza bat, bidai bat egon da hizkuntzetan, baina bidai bat baita ere formatuetan, osatzen duna, zabaltzen duna bizkatu hori, eta netza bateragarri dian, ez dira bat ala bestea, baizik eta alderantziz, autoelikatu egiten direla iruditzen zait, ez? Album ilustratu batean funtzionatzen du gauza batek, gero audiora saltatu dezake edo ikusentzunezko batea, eta alderantziz ikusentzunezkoetatik audiora etorri daiteke beste, ez dakit, ez gauza berbera kopiatuz, igual beste alderdi batetikan, baina, osatzen da horrez ekosistema bat. Hitz egiten dugu pantailaz, deabroaz hitz egingo genu bezala, eta labanak gazta eder bat mozteko ere balio du, ez bakarrik norbait akabatzeko, ez? Pantailana ere pasatzen gea dena ematera eta demonizatzera. Eta berriro dago neurria. Pantailan ere fikzio digital marabillosoak daude. Eta daude gauza orduan kontua da erabilera. Nola egiten dugun, geuk ere. Erabilera eta neurria. Bai. Azkenean gauzak bere neurrian, nik uste dut guztiz osagarriak dizela, eta pantailetan, bakoitza bere onura dauko zela, eta bere momentuak, bai, ez? Eta audio ezberdinak dagozen moduan, bata lotarako dana eta bestia beste kontu baterako, pantailen kasuen ere, nik uste dut berdina. Eta irabazi arten kasuan nahi oso gauza argia da, baina seriak oso ondo funtzionatzen dago serie moduan, telesail moduan, ikusentzunezko moduan, hortik eratorri da bideopodcasta, eta gainera beste jauzi bat eman dau, ze, futbolariak barik, elkarrezketatu diren emakumeak izan dira, kirolean, beste kirol batzutan ibili direnak, orduan,
ekarri dira be bai, beste ahots batzuk da beste mota bateko kirolak eta hori bideo podcastak ahalbidetu dau. Orduan gauzatetik bestera nik uste dut badagola danean aritzeko modua bakoitza bere neurrian eta danak aberasten da dela dana. Pantailak baino ez, nik uste hor badagoela batez ere sare sozialei lotuta eta zenbait aplikazio gure bizitzaren parte bihurtu diren aplikazioari lotuta kezka dago ez, pantailen bitartez, dopaminaren bitartez nola engantzatzen den jendea garen, ez? Eta gure aurren kasuan ez, oso gaztetatik, eta horrek eduki dezaken eragina ez. Ze Miyazaki pantaila handian ikustea, gauza ederra da, eta nik esango nuke osasungarria dela baita ere, ezta. Bukatzen joateko, tendentzia bat badago audioaren munduan, aipatu dut hasieran, gu egon garen kongresuetan eta asko aipatu izan da azken bolaran aurrentzako audioa, gaztetxoentzako audioa, eta badirudi lehenago estatu batuetan edo Europako zenbait herrialdetan gertatu den bezala, aurtengo gabonetan iristen hasiko direla hainbat gailu pantailari gabe audioa entzuteko bideratuta daudenak. Aipatu nitzake Joto, ez? Joto da bat, Baiard, Frantziako argitaletxeak ere kubo batzuk egin ditu. Gogora ekartzen dute, ez? Garai bateko kasetetan entzuten genituen ipuin horiek, ez? Ez dakit ezagutzen duzuen tendentzia hau, aukera berri bat izan daiteken hemen ere halako zerbait planteatzeko. Bueno, etorkizuneko Wallmana hori dino, ez? Bai. Izango dela. Ez dakit ni bereziki ez doaz ezagutzen, baina nik alde batetik bai gustatzat horri umeen kasuan, pizkat fisikoki euren zerbait izate hori aberatza izan aldala, aberatza edo positiboa neurri baten, ez? Hau nirea da, nik kontrolatzen dut modu baten, edo nik jartzen dut nahi dudana, edo eta zerbait fisikoa izatea, eta eurentzat eina. Jotoren kasuan txartelak sartzen dira, ipuinekin, eta Baiarden kasuan kuak beraue daukate NFC txip bat, mugikorrean entzuteko. Baina pantaila zerbait, ez, osagarri gisa edo, bai. A ber, nik lehengora bueltatzen nago, ez azken finendek, erakarrak izango da, mesedegarri izango da, eta euskararekiko eta euskal edukiekiko edukiek dauden neurrian eta horiek aplikatu eta sartu ditzakegun neurrian, ez? Nik bai uste estrategia bat behar dura. Mobilena nik aipatu baina mobilek ez ditugu kenduko. Esaten bezala, no vas a poner puertas al campo. Nik esaten dena da, estrategia bat edo zerbait bideratu behar dala, hor edukiak izan ditzagun eta dauden horiek, nik uste gauza asko egin ditugula hemen, eta gauza asko daudela, zuek, beste, milaka persona daude lanean, baina horiek jakin behar duen nun dauden. Eta horiek organizatu behar ditugu, eta umeek horiek erabiltzen dituzten neurrian da ondo pasatzen duten neurrian, ohitura hartuko dute euskaraz edukia konsumitzeko, eta gaztetan gap hori ez da hainbeste gertatuko. Baina hor bultzatu behar dugu, bat, ente handietatik, eta netzako oso importantea da hezkuntzaren parte hartzea. Gainera, ez bakarrik gure ume euskaldunentzat, euskaldunak, euskaldakien etenetik, honean etorrela, Maroko zehaz, hemen jende asko dago geuzak gehiago atzerreti datorrena, eta horiek ezin dizkiete umei ipuinak euskaraz ipini, horretarako daude hauek, ezin dizkiete, eta baliabide horiek eskura jartzea, baina eskura jartzeko informatu, komunikatu eta guzti hori egin behar dugu. Eta produktuak, audiokoak, zeak, nik usteat gaur egun dan askoz transmediagoa dela, ikesen dekena, guk hemendik honea, zuek hemendik hautza, baina eskeiak gaur egun produktu bat, ikan dezunen, ipuin bat, gero marrazki bizidun bihurtzen da, entzutekoak, gero liburu bada, gero gauzak nahasten nahi die, edukiak dira, eta konsumitzen ditu bakoitzek aldun neurrian. Jakina, eskura eukiezkeo, eskura eukitze hori da, guk bultzatu behar daunaz. Eukita jakin, hoi da. Aukera posible bat identifikatzearen, badakit nik zarautzen sortu zala guraso talde bat pantailekin kezkatua zegoena, eta geroz eta gehiago herrietan sortu dira talde horiek. Talde horiek izan daitezke aukera bat, gure edukiak eraman eta sare hori, ahozahok hori bultzatzeko?
behar da, bai. Ez dakit aukera dan, Osea, ez dakit. Ez da aukera bat, Martin. Ez dakit, nik uste kezka konpartitua dela, baina lehen Mirianek esaten zuna, nola hortan ere, ez dakit gure Euskal Herriko Euskaldunen izaeran parte da, edo daniena, juten geha zuri beltzea, baina en cuestión de segundos, demonizatzen dugu pantalla, gero ez dakit zer, nik nahi irutzea gehiago, nereak eta Mirianek esaten zuten bezala, erabileratan neurria diala kontua hor, eta ez dakit. Baina lehen aipatu dek atomizazio hori, ez? Bai. Hain zuzen ere, guraso antolatuak, ez? Bai, nik adibez, Ike egindako galdera, beste gailu hauek, nik uste etorreko diala, seguk dakigunaren arabera, Frantzian adibidez, estatu batuetan zer esanik ez, baina Europan, Alemanian eta Frantzian iaz aterrizatu zuten hor bat esateko, eta bum bat izan da. Neik kezkamaten ditena alde hortatik da, Josepek komentatzen zuna, ez? Claro, horrelako enpresa handi batzuk etorreko dira bere edukiarekin, eta seguruna eduki hori euskaraz ez da egongo. Gauza horiek kezkatzen haute, hau da, gu hemen gaudenak bakoitza bere neurrian eta mailan euskarazko edukiak sortzen egea, ados nago bateratu jakinarazi egiten ari zazte, baina, saretze hori behar dela, baina gero input berriak datoz benda berriro, eta horren aurrean gutxienez jakin egin behar dugu badatorrela, esateko, sartuko gea eta dago estrategia bat, euskera zer eduki hori horre egoteko, ala ez gure estrategia beste bada, eta horiek egin dezatela nahi dutena, baina, etorri nik uste etorriko dela, eta kezka puntutxo bat ematen ditorrek, baina, ez dakit. Urtzurkizu pasa berriako artikulu bat, Asparneko ekimen baten inguruan, radiokultura internet bidezko irratiak eta bozgorailu bat ere kaleratu dute. Hor betikoa da ez, hainbeste bozgorailu zein da euki behar den bozgorailua eta nun daude ipuinak ez, baina ez gara gehiagik luzatuko, galderaren bat balin badu norbaitek ez, hemen... Bakarrik esan hori, EITB ni nerearekin gaina itzen gendun gailu horien igualetzako ratzen. Bai. Ze justu genden toki berean aurkeztu zirenean, eta ordu nahi gaztertzen da. Zara ez dakit aterako da ezer edo ez, baina ezagutzen ditugu, eta nik uste interesgarria izan ditekela ikustea, ez beste gabe. Beste gabe konstantzia usteko, EITB-en ezagutzen ditugula gai horiek, hain zuzen elkarrekin gendelako aurkeztu zutenean, eta niri oso pertsonalki oso interesgarria iruditu zitzaidan, eta eman ditugu pauso txiki batzuk ikusteko zertan datzaten, bestei gabe, ez dugu areagoz, ez da gure negozioaren parte, ez da bihotza behintzat hori, ez? Gehiago da audioa ekoiztea eta horrela, baino nik uste interesgarria dela. Aztertzea zer dagoen beste tokietan, ikustea zer funtzionatzen duen eta zergatik, eta zabaltzeari buruz, zabaltzea aldan tokin gehienetan, hori garbi. Beste galdera daukago hemendik. Bai, lehen Walkmana aipatu du nereak, nonbait bere generazioko da, baina nik entzuten nuen Pedro y el Lobo hain zuzen ere vinilo batean, baina otsoa zan baita ere. Eta Mirian, zuri galdetu nahi dizut, Pedro y el Lobo ni badaki ze bildurre ematen zidan, eta otso beltza zan, garbi daukat. Lula urdina da, baina umeari nola entzun behar diogu jakiteko lula otsoak ze kolore behar duen? Laranja, urdina, beltza, hori nola egiten da? Agian ez da, nik ez dakit, baina ez dut uste umeak esan behar dueneik ze koloretakoa dan edo, nik uste dut umeak babestu eta errespetatu egin behar ditugula pertsonak balira bezala eta eskaintzen dieguna euki behar dula kalitatea, guretzako nahiko genuken kalitatea. Eta egia da, merkatu logikarekin gaudela zirimola batean, eta ulertzen dut, ze da, errealitate jarriko nioke kalifikatibo ez edukau bat, baina ez dut esango. Baina uste dut, umeek eskubidea daukatela, kalitatezko produktuak, eta produktu esango dut,
jasotzeko. Eta horretan gu gera. Eta beraiek ez dute esango gorria, ez, eta gazteek berdin. Ze gaztei buruz hitz egin beharrean, akaso beharko genuke gazteekin hitz egin, ze esaten dugu, gaztek ez dute irakurtzen. Eta beraiek esaten dute ja, ez nik ez dut irakurtzen, eta gero esaten dizute, baina telesaiak japonieraz ikusten ditut azpititulatuak. Beraz, agian ez dute irakurtzen guk espero dugun modu kanonikoan, alegia liburuarekin, baina agian kaskoak daramatzatanean, igual, derrepente ari dira politikari buruzko podcast bat entzuten oso interesatuak daudelako, ez daude reggaetoia entzuten, baina guk aurre juzguz beteta gaude helduok, Besteak beste irakurtzen dutelako. Noski. Edo hitzarekin, agian esan genezake, hitzarekin eta hizkuntzarekin harreman estua daukate. Gure kontua da, arakatzea, zen motatako harremana dan, beraiek behar dituzten politika kulturalak egiteko. Baina ezin duguna egin da beti, amestu gazteak nola rapatuko ditugu. Beraiekin, gu horretan ari gera galtzagorrin, arakatzen. Beraientzako agian irakurle taldeak egin behar dira, baina irakurle talde horren bihotza ez da liburu bat. Agian film labur bat da, edo podcast bat. Gazteleraz datuek esaten dute, gazteek asko irakurtzen dutela. Noski. Kezka sortu zena izan zenez, nidaki dela, euskaraz fenomen hori ez delako gertatu, edo ez tegulako lortu, edo ez delako lortu, ez dakit. Euskeraz ez dute, datuek gremioaren, editoren gremioaren datuek diotenez, 130, 60, bere burua autoperzibitzen du irakurle bezala. Eta Latinoamerikan egin duten ikerketa batean berdin. Kontua da, nola irakurtzen duten, eta euskerarekin ere arazo badaukagula, baina agian, eta hau, esango dut, hemen zaudeten ez, agian arazoa da gaztei zer eskaintzen diegun behintzat literaturaren eremuan. Zer eskaintzen diegu? Igual begiratu behar dugu, ze kalitatea duen eskaintzen dieguna, eta igual nahiago dute Emili Bronte irakurtzea. Eta guk esaten diegu ez irakurri hau da zuretzako produktua. Igual arazoa daukagu merkatuan. Hori, eta bukatzen goaz, baina lotu genezake telebistarekin gertatu denarekin. Garai batean, beste modu batekoak ziren telebistak, referentzialagoak ziren, eta sortea genuen mundu mailan sekulako buma ziren marrazkizunak euskaraz eukitzen. Kalitate oso altukoak, produkzio oso potenteak, eta gaur egun, on-demand plataformekin eta eskubideen kudeaketarekin eta zailagoa da eskubideak lortzea horrelako produkzionak eta askotan agian kalitatea ere jaitsi egin da, ez? Baina, eta igual esango nuke eta seguru nereak ondo dakiela, baina erronka da aurretik gaztera nola pasa, ez? Bai, dudabarik. Eta hor, gure kasuan oinarri hori edo referente horrek lortu behar dugu zela, gerora ere, ohiturak, euskaraz kontsumitzeko, txikitatik ez baukazuz, gero nekez lortuko zela hortik eta gora okordan, ez? Baina jauzi hori bada, adibidez irabazi arte, edo nolako marka batzukin horretan saiatzen gara, ez? Makusin dago, baina primeran ere badago, apur batetik besterako lotura hori alako edukiekin egiten, bai. Tira, eskerrik asko bildu zeaten guztioi, sartu ezin izan dezuten hori ere bai, eta gonbidatu hemendikan bai on time, bai ulu jarraitzera, bai noski makusi zer esanik ez, denok jarraitzen dugu eta jarraituko dugu, eta galtzagorri ezagutzera ere bai, bitartekariekin lan hori ez, zaindu behar dugu eta hobetu behar dugulako. Eta espero dezagun urrengo urtean ere hemen plaza bat izatea horrelako gai ez hitz egiteko, aurren eta gazten literaturaz eta audioaz hitz egiteko, eta tira, eskerrik asko denoi. Eskerrik asko.